sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantu zigortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dudana zerbait irabazi. Kantuz gustora ditut guztiak irentsi. Kantuz ez dut beraz hiltzea merezi. Kantuz eman izan dut zenbaiten berriak. Kantuz atseginekin erranez egiak. Kantuz eginen ditut usua fruntuak. Kantuz aitortzen ditut nere pekatuak. Kantuz eginen ditut nik penitentzia. Kantuz ehortz nazate hiltzen naizenian. Kantuz ene lagunek harturik airian. Kantuz hariko zaizkit lurrian sartzian. Kantuz frango utziko diote mundua. Kantuz arditen behi nitaz oroitzia. Imaginatzen zaitut etxetik irteten. Erdilo, erdilo, bizi
ezer ez dakiten liburuak besapean eta bihotzean bart gauean sortu ziren taupadak ezin eutsiz sortu ziren taupadak ezin eutsiz ezin geldituz. Imaginatzen zaitut kadiran esertzen erdilo, erdilo zure eskuak automatikoki idazten eta bihotzean bart gauean odol beroz puztutako oroitzapenak ezin eutsiz odol beroz puztutako oroitzapenak ezin eutsiz ezin geldituz. Imaginatzen zaitut noiz bait etortzen erdilo, erdilo eta nizain liburuak itxasora botatzeko gure bihotzean gaur gauean berriro elkartuko gaituen denbora ezin eutsiz berriro aldenduko gaituen denbora ezin eutsiz ezin geldituz.
Eskerrik asko. Mila esker. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Lehenengoa, niri asko kostatzen zait euskaraz hitz egitea. Asko, baina gaur euskararen eguna da. Eta, nik uste dut, kontua da aurten, behintzat, euskararen eguna antolatuta dago, nik uste dut, euskal berriarien omenaldi moduan, gutxi gora bera, ez? Eta, por eso me animo. Horregatik egingo dut. Pixkat. Guretzat, posgarria gaude hemen egoteagatik ez da lehenengoa, osea, laugarren aldiz nik uste dut. Hemen egin deu lana, beti musika, edo olerki batzuk, poesia, edo ez daki zer, baina beti con la creación y con el apoyo que nos da Bidebarrieta. Bidebarrieta oso leku berezia da guretzat, euskararen eguna liburutegi batetan nik uste, oso leku ezin hobea da, euskararen eguna ospatzea, eta, pozik gaude. Gaur egingo duguna da euskal kanta, euskal kanta da, baina, ez da betiko moduan euskal kanta. Jazaren ikuspuntutik egingo dugu, hartuko dugu abestiak, baina, zerbait desberdina gertatuko da, nik uste dut. Además, cada día distinto. Egia da, Por eso ella se sonríe tanto. Surprise. Nire laguna, eszenatokian, Ainara Ortega. Mila esker. Nire laguna eszenatokian Iñaki Salvador. Imanol. Zure tristura nabari dut, keinu partikular gisa, dintasunez hain tristea, nola naiz zenuken izan. Dintasunez hain tristea, kaletan zoazenean, Espainia klabel isuri, bihotza oinazepean. Desafiozko auzitan, epaizorrotzen esale, ezer ez daukazularik maitasunaren eskale. Maitasuna, romantikoen uarte, penak desegingo zaitu, odola izoztu arte.
tristura nabari dut, keinu bakarzale gisa. Etxipenean ainarro, nola naizenuken izan. Maitasuna, maitasuna, romantikoen uarte, penak desegin gozaitu, odola izoztu arte. Maitasuna, maitasuna, romantikoen uarte, penak desegin gozaitu, odola izoztu arte. Mais mon amour, mundu montendre mon merveilleux amour, de l'aube éclair jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais, je t'aime. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Agur Meri. Lagun bat. Bueno, egia esan, Iñaki Kitzein ondoren me ha dejado en shock el tío. De corrido, mira que le he escuchado yo hablar. Askotan. Raka, raka, baina euskeraz? Niretzako lehenbiziko aldia da. Intimitatean bai, la intimidad pues sí, pero oye, en un escenario, jantzita, sí, vestidos, sí, en un escenario vestidos, a ver, no nos confundamos ahora de... egia esan, bueno, kantaginjaz, Iñakirekin batean egiten den proiektu hau, beti eskertzen diot Iñakiri. Siempre estoy muy agradecida a Iñaki porque me introdujo en la Euskal Kanta. Fíjate cómo son las cosas, ¿no? Ni Euskaldun zarra, bera Euskaldun berria. ¿Está? Bueno, Euskaldun berria, azkenian batzutan dice Euskaldun berria zarra. En fin, eta nik uste bitxia dala, ni Euskaldun zarra izanik berak sartu nau Euskal Kantagintzaren mundu sakon hortan. Sakona, luzea, zabala, ederra. Eta beti eskertzen diot, eszenatoki guztietan errepertorio egiten dugun bakoitzean, siempre le agradezco. Que si no fuera por él, seguramente a mí pues, se me hubieran pasado desapercibidas muchísimas de estas canciones. Pues porque no me ha tocado, a lo mejor por épocas, por yo qué sé. Entonces Imanol me ha llegado tarde, pero me ha llegado. Imanol o Mikel Laboa. Pero más vale tarde que nunca, ¿no? Bueno, pues esto ha sido Zure Tristura Imanolena, eta ondoren, Iñaki, Bizkaia Maite. La chispa de cantar Bizkaia Maite es cantarla en Guipúzcoa, pero bueno. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko xuriz jantzia, buruan orlegi, bihotzean sua. Nere gogoaren ertzetik pasatzen, zure usain gozoa lana, amodioa itxasoa, nere baitan sartzen. Atzo
goizean entzun nuen zure berbaren oihartzuna, zure kantaren fereka, bihotzean kilika, eta oihartzunaren haunditasunean murgilduz joan nintzen. Jauzika Arratxea arbasoen baratzaren ondoan, bertxotan eta dantzan, lotu zinen alai pipereta gatza. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko xuriz jantzia, buruan orlegi, bihotzean sua. Olerkari penatuaren gozo eta mina, amodio eta kanta, zure berbaleu, zure gatzaren bizia, zure burdinaren goria dira gaur. Neretzat aterpe.
Eskerrik asko. Bueno, ni kontatuko dizuet gauza bat, akaso askok jakingo ez dute, beste askok ez. Iñaki bera oso humila da, quizás algunos lo sabréis, otros no, él es un chico muy humilde, maja yo. Y nada, lo único que os quería explicar era un poco cuando Iñaki dice que euskal kanta da, baino jazz ikutuakin, bueno, kanta bere horretan mantentzen saiatzen gea, intentamos respetar el tema como es, porque ya es muy bonito, no hace falta hacerle nada. Y luego todo lo que ocurre ahí, en la zona del piano, que yo sonrío, que tal, le miro y me vuelvo a reír, a sonreír, hor gertatzen dena da, improvisaketa badaola. Que todo esto es improvisado. Que claro, yo es que cada vez que le miro, harrituta gelditzen naiz. Eta hor gertatzen da, zure bai, ezta? Bai. Eta hoi dena improvisaketa da. Eta, bueno, beste gabe, zuen jakin dezuen askok jakingo zenuten, baino, para que conste, en acta. Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, m'assusta. Aita guria abiatu da. Vitoriako perira. Aita guria abiatu da. Vitoriako perira. Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, m'assusta. Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, m'assusta. Aita guria Gasteizen da. Ama manduan hartuta. Aita guria Gasteizen da. Ama manduan hartuta. Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, m'assusta. La-la-da-day, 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 la-la-day,
Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, masusta. Aita guriak diru asko du. Ama bidian salduta. Aita guriak diru asko du. Ama bidian salduta. Lua, lua, junjulum verde. Lua, lua, masusta.
Eskerrik asko. Kontatu zerbait, ke morro, Kontatu zuk, Iñaki. Aurreko alua zehaska kanta izan dua, loitxeko moukua ez? Zailtxamarra. Eta ondoren guare ez da loitxekoa eta ez da kantun aurrian lo hartzeko modukoare ez da. Bueno, Iñakiren laguna handi bat aipatu behar dut, Mikel Laboa. Eta Iñakik esan zian, Mikelen zerbait egin beharko deu. Jakina. Eta aukeratu zazu kantu bat. Eta pentsa, ze zaila, Mikel Laboan kantu bat aukeratzea. Eta aukeratu nun surrealistena. Mordoska bat behar bada baditur surrealistak, baina hau iruditu zitzaidan surrealistena. Eta ni surrealismoa asko gustatzen zait, absurdo ere bai. Eta berezia egiten zait abestia Batxagaren hitzak ditu, Mikelen musika du, eta berezia da hitzengatikan nik ez dut piperrik ulertzen, horregatik gustatzen zait. Eta doinua bera oso berezia iruditzen zait, Mikelen errepertorioan tango bat azaldu zalako. Eta hauxe da Lizardi, eta netzako beti ore bat eta errespetu handiz kantatzen duten kantua da Iñakirekin batian, noski. Lizardi, rimbo etorri duk, itaz galdezka eta guk, guere ire zain geundela esan zioagu, ez dintzela aspaldi azaldu etxetik, eta belatzean eseri gaitu denok, erlojuak janez, baina mezularia bidaliagu alosko torrera, eskilara luzetan, beleak usatzen oteintzen ikusezan, gero kanpaiak entzun dizkiagu. Zakorrak zaunkaka, orduan sortua ezpidetik balantzaka, eta irekin aurrez aurre. Jarri garenean, zerralder hori aiz gure oinetan, eta gorpu gogorintzen. Udazkenaren tronoan, ertxidizkiagu begiak adiosik ez, eta goizaldean, musika zur batetan sarturiko petipoet, pirotekniari gabe, lurperatu hau baratzan Lizardi. Rimbo etorri duk, itaz galdezka eta gu, guere ire zain geundela esan zioagu, ez dintzela aspaldi azaldu etxetik Lizardi. Rimbo etorri duk, itaz galdezka eta gu, guere ire zain geundela esan zioagu, ez dintzela aspaldi azaldu etxetik. Eskerrik asko. Nik uste historio txiki bat, me voy a animar. Animatu, ze ni oso emozionatuta nagoen, ez dindet. Eskerrik asko zuen pazientziagatik, nirekin. Eta laguntzagatik eskertzen da, Ai, es que me ha apetecido. Mikel Laboari buruz historio txiki bat. Egoera gaurkoa bezalako zelako, ez da? Emanaldi edo kontzertu batean. Bueno, batzuetan, ez dakit, 400 edo 500 lagunen aurrean, baina beste askotan 1000 edo 2000 lagunen aurrean. Imagina ezagun 2000ko baten bat. A ber, kontzertua amaitzerakoan, normalean aldagelatara juten ginen, eta zuek normalean publikoak uju egiten zenuten, ez da? Beste bat. Eta gu aldagelatan Mikel oso lasai zegoen, ura bilatzen zuen, eta patxada osoz begiratzen zidan, eta ni normalean esan behar nion, Mikel, nik uste dut
jendeak arrasikari dela, eta zuk beste abesti bat kantatzea nahi dutela, ez da? Eta Mikelek esaten zidan, bai, Iñaki, baina atera zaitezu eta abesti politen bat joko diezu. Imaginaos el papelón. Normalmente le convencía de que eso no podía ser. Hori ezin da, Mikel. Baina beste askotan, oioi gainetik ahots bakar bat entzuten zen. Ez dakit, adibidez. Mikel, izarren hautsa. Eta Mikelek, izarren hautsa? Oso abesti luzea da. Bai, eta ni nekatuta nago. Gainera, diskoetan badute, etxean entzun dezakete. Bai, egitan. Eta beste askotan, noski, Mikel, txoria txori. Bai, hombre, dice. Bai, txoria txori, eta Mikelek esaten zidan, baina txoria txori denek abesten dute, soberan badekite, beraiek abestu ezatela, ez da? Y así le andábamos. Eta horrela, bizitzen gera. Ointzen, historio txiki bat, baina nik usteet argazki polit bat Mikeli buruz nik usteet baietz. Gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, teilatuan katu bi. Haizegoa, gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, teilatuan katu bi. Bidertzia zenbait kanta, gauerdi zarnoari, argaineko sorgintzarra, keinuka ilargiari.
epela, ilargiaren argi, mutxurdinak leioetan, telatuan katu bi. Haizegoan gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak leioetan, telatuan katu bi. Bidertzian zenbait kanta, gauerdi zarnoari, argaineko sorgin zarrak, keinuka ilargiari. Alelele, elererere, ererere, ererere, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gugan egia da dena, estigma beltza balitza, hietan ere arteko urraundietan baliza. Egia da gure ispilu, horren argira gabiltza. Hori da gure sekretu, gure harremanen giltza. Gure harremanen giltza. Ikasi genuen noizbait, isiltasuna onartzen, lehen ez genekiena, gezur txikiena baztertzen. Egiak min egiten du, ongi erabiltzen bada, ametsik gabeko azala, irain ez digu larrutu. Irain ez digu larrutu.
Gugan egia da dena, gezurrak ez du lekurik, errante biok bilutsik, lagunik gabe bakarrik, engainu munduan arroz, zentzudun artian garbizalentzat zikin ta epelarentzat bero, ta epelarentzat bero. Ez gara egokituko, gugan egia da dena, malkoak zeruko euri, azalada beltza. Eskerrik asko. Eta bukatze aldera goazela. Entzun dezuten kantu hau, Iñaki zuk zuzenduko diazu. Nik Amaia Zubiriaren ahotxien ezautu dut. Nik Amaia Zubirianetzako, oso preziatua dut. Euskal kantagintzan barnen emakumezko ahots maiteenetakoa dut. Beste batzuk ere bai. Eta hauxe izan du da estigma beltza. Amaiak eta mokerrezpanago Angelunzu, hor zenbait daude bai. Angelunzu gitarra joleakin batera indako kantua da. Eta bukatzeko, Iñakiri asko gustatzen zaion eta oso laguna duen autore edo egile baten kantua deu, azkenekoa izango da. Eta bera da Javier Muguruza, eta berak oso kantu bereziak eta ditu baita ere, oso bereziak. Eta hau horietako bada, hau ere Iñakik erakutsi dineri, kantatzen ez. Bueno, pixka bat. Ez, kantatzen. Baina berak erakutsi eta berak irakatsi dizkit kantu hauek. Eta esan bezala Javier Muguruzaren kantu honekin agurtuko gea beste bat arte, guretzako Iñakik esan duen bezala, zoragarria da beti Bilbora etortzia. Bai. Ez da esateagetik egitan da. Jo txugi traduziendo da. Benetan da, Bilbora oso guztu etortzen gea, eta bide barritan etxian bezala sentitzen gea. Leheno gaina, ate batetikan sartu gea, donde baiz? Guetxekoa gea, Nikola.
Nikola esan, gu hemen goa, ja. Egia da, Bidebarrieta oso gustora tortzega beti, maiz gonbidatze gatxute, eta hori guretzako ere pozgarria da, eta asko eskertzekoan noski. Eta ez dut besterik esango, Iñaki? Gure gaurko teknikarian ez txalo bero bat. Edurentzako, mila esker Edu. Benino edo Benito. Niretzako esan zuen Luigi Loboso, Napoleko auzo pobre bateko umeak, pertsonai historiko guztien artean, zorion txuena Benino edo Benito da, Benino edo Benito da. Ondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artean gehien gustatzen zaidana Benito da Benito da, gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da. Galdetu ziotenian nortzen Benino edo Benito ura, Luigi Lobosok erantzun zuen, bada Benino edo Benito. Beleneko hartzai hori da, beti lo dagoena, beti lo dagoena. Ez da jabetzen bere inguruan gertatzen denaz, ez dauka problema bakar bat ere, problema bakar bat ere, bakar bat ere. Ondo iruditzen zait Kaligula, Juan Bautista ere gustatzen zait. Bata eroa eta bestia tontua zirelako, baina pertsona historiko guztien artean gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da, gehien gustatzen zaidana Benino edo Benito da.
Eskerrik asko. Iñaki Salvador. Ainara Ortega, mila esker.